Basque, Itziar Smith, on the 16th of November 1982. Ifaraizea eta guzkia. Ifaraizea eta guzkia nor indartzuago ote eztabaidatzen ari ziren. Bidazkari bat, txabuz bero bai zoinean, ureratu zitza ienean. Eztabaida garbitu behar eta bidazkariari txabutxa lehenen ken zesiona. Indartzuentzat joseko erabakia hartu zuten. Ifaraizeak ahalik eta gogorkien putzegiteari egin zioen, baina gogorkiako putzegien eta bidazkaria bere txabutxaz hobeto biltzen zen. Alferrik zera ikusirik ifaraizeak etzi egin zuen. Eguzkiaren txanda eta hasi zen bero-bero, diztiratzen eta bai eta bidazkaria bere txabutxaz erantzitzen ere. Eta honela, ifaraizeak bieten indartzuena eguzkia zela aitortu behar izan zuen.